Bai. Kaixo, gu 6. Ikaslea gera eta korrekari buruz antzerki bat egitera gatoz. Hauek dira antzerki egiten dutenak. Julen narratzailea da, Maialen biolin jolea, Miren piano jolea, Adam eta Nagore gitarra jolea, Ander golaria, Sara etxea garbitzen duna, eta Gara mona, osakara, Silvia mona, eta nina Labeso morroa. Espero gustatzea. Labeso morro pianoaren azpian bizi zen. Berak zekiela horrela izan zen beti. Han, piano zarraren ilunpean, etxeko sosegu astuna pasa zituen bere bizitza osoko ordu luze guztiak. Oroimenak erren egiten ez bazion behintzat. Bera ez zen berez Euskal Herrian sortuta. Oso txikitan, xomorra gauza besterik ez zela, kanpotik ez izango zen Labeso morro. Horrela aipatzen zion behintzat, etxeko amonak puen azpitik egon gelako alfombraren gai eta pakur bila pauso baten batera osartzen zen bakoitzean. Cabe en la Rusia, Labeso morro alaina. Ez ez zalantzan diri beraz, Labeso morrok errusiarra zen. Horrexegatik, behar bada, gezurrik esaten ez zekielako alegia, oso denbora tarte laburrean, amonak Afrikako lurralde epelagoetara alde egin zuen. Banketxeek bitartean, bere engain hartu behar izan zuten haren etxea zaintzeko zeregin arduratsu. Alde Labeso morro mandarikatuak. Hande gutxira, hau da, ia berehala, banketxeek etxea garbitu zuten, eta pianoak eta horren barrukoari eta teklartean eskusatuta, Labeso morrokek hiriko parkearen bazter eroso baten amaitu zuen, zakarrontzi jara luzaren aldamenean. Hori guztia, kolpe gogorra izan zen Labeso morrokentzat. Etxerik eta lagunik gabe, parke bazterrean, poliki-poliki, teklartean irristaka blues triste bat jotzen eta kantatzen hasi zen Labeso morro. Labeso morro, ezin duela ibili, faltatzen